Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon entzuleok, egunon Goiuri. Egunon Inigo eta egunon Mai. Egunon guztioi. Bueno, egunon zerbait esateagatik. Akaso Hamletek zea esango zuen. Zerbaitik iratsadari oraindik Danimarkan. Edo Danimarka baino askoz gertuago, bai. 5 urte bete dira Zaldibarko zabortegiaren hondamendia gertatu zenetik. Auzi nagusia oraindik epaiketara bideratu gabe dago eta ondorioz ardurak ez dira zehaztu. Gorbata mugimendua berats poseak, miseria sortzen du botere gozeak. Sortu dugun pozoia datorkigu bueltan, ez da kabitzen loia, alfombraz bietan. Herriak, Joaquin eta Alberto gertuko, etxeko behar ditu, Zaldibar argitu. Herriak, Joaquin eta Alberto gertuko, etxeko behar ditu, Zaldibar argitu. Bizitza omen zen handiena, baina ia ez guztiena. 5 urte igaro dira Zaldibarko Itzagako zabortegia goitik bera amildu zenetik. 2020ko otsailaren 6an hain zuzen ere. Ezbeharraren ondorioz, 2 langile hil ziren Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran. Eta 5. urte muga honetan gogoan izango dituzte. Zaldibar argitu ekimenak iganderako deitu duen ekitaldian. Eitzagan egingo dute 12:00 Alberto Sololuzeren gorpuzkiak 2008ko abuztuan aurkitu zituzten zabortegian. 62 urteko ibartarra zen Markina Semeinen bizizena eta erretiroa hartzetik gertu zen. Berarekin batera zendu zen Joaquin Beltranena ez zuten aurkitu eta bilaketa amaitutzat eman zuten 2021ko maiatzean. Aspaldi ez dago berririk Durangoko auzitegitik 2023ko ekainean jakitera eman zenez 13 lagun auzipiturik ziren jada. Haien artean zabortegiaren jabe zen Berter Recycling enpresaren arduradunak, geologoak eta kontsultoreak, bai eta Lakuako administrazioaren 3 teknikari ere. Honen kontrol prozeduretan akatxe nabariak zirela frogatzera eman lezake, baina esan bezala dena argitu gabe dago momentuz. Gertatutakoa ahaztezina da, frantsesez inolvidable, gaztelaniaz inolvidable edo ingelesez unforgettable. In every way, And forevermore, and forevermore, that's how you stay. that's how you'll stay. Unforgettable ondo ekarria Goiuri. 1950ko gaurko egunez jaio zen Natalie Cole, jazz, blues eta rhythm and blues abeslaria. Natalie Mary Cole ingurune guztiz musikal batean hasi zen. Nat King Cole abeslari mitikoaren eta Maria Hawkins Duke Ellington orkestako lehen abeslari ohiaren alaba. Beraz ez da harritzekoa bere ibilbidean 30 milioi disko baino gehiago saldu izana. Unforgettable, benetan ahaztezina. Uste duzu bizitzan gauza ahaztezin asko daudela? Ez dakit, saidazue inoiz ahaztuko ez zenuketen zerbait. Ba, adibidez, musu bat. Edo artelan bat. Edo musua izenburua duen artelan bat, hori supera ahaztezina izango litzateke. Ondo ekarria Inigo. Muxua artelan ospetsuaren egilea Gustav Klimt gaur bezalako egun batean hiltzen 1918 Bienan. Gustav Klimt margolari simbolista australiara eta Bienako Art Nouveau edo secession estiloko kide garrantzitsuenetarakoa izan zen. Emakumearen sexualitatea izan zen kuadro gehienetan landu zuen gaia eta baita maskulinitatearekiko oreka ere. Eragin neoplatonikoak ditu bada. Emakumearen inguruko lanetan bizitzaren zikloari heltzen dio. Bere aldi guztietan ernalketa, ornoldia, hortzaroa, gaztaroa, zartzaroa, osasuna eta edertasuna, gaixotasuna eta eriotza. Argi gelditu da, ezta? Musu bat edo artelan bat ahaztezina izan daiteke. Musu bat daukagu, Espainetan, nahi duenarentzat, prestatuta, musozko ditugu, gure bihotzetan, moldeetan. Musu bat daukagu.
oroimenean grabatuta geratzen diren filmak ere badaude, Era bat ados Goiuri, pelikula astezinak edo aktoreak, gidoiak, zuzendariak. Ondo ekarria mai, 1932an jaio zelako François Truffaut, Frantziako zinema zuzendaria, Nouvelle Vague olatu berria korrontearen fundatzaia, gaur egun ere Frantziako zinemaren ikurra da. François Truffaut haurtzaro berezi xamarra izan zuen, Klosel kaleko eskolan eta Roland institutuan ikasi zuen, baina inoiz etzen ikasle eredugarria izan. Truffaut gazteak zineman ematen zuen bere bizitza, esaten zuen klasean egon behar zuen orduetan askotan ateratzen zela pelikulak ikustera joateko. Eta gauzat esango dizuet, nik ere klaseak utziko nituzke. Alde batera, pelikula on bat ikusteko. Bere bizitza Truffona bai pelikula ederra. Diotenez Truffaut detektibe bat kontratatu zuen bere aita norzen jakiteko, eta ikerketaren arabera bere benetako aita Roland Levy izeneko gizona zen. Ogibidez dentista eta Baionan 1910ean jaioa. Ekuazten argitzontan, zesto grisatzean utzi ziztu bizian bagoa ziriz doinu ez bustita, musu eman diot neskari gara gardoak edan ditut pareka usatu nahian, eunamu beltzak neure barruan, belartzala ere iten triki. Baiona Trufforekin lotzen duen histori hori oso nada, mai. Bai, ona. Goiuri, lagunik gabe, 5 minutu mesedez. Ona. barkatuko diazue historio on batekin banator, ze historio on batera aztezina izan daiteke, Era bat ados Goiuri, eta esan duzun moduagatik uste dut oso historiona duzula guri kontatzeko. Hauxe da, ipuinaren izenburua. Nola pasatu munduko umerik maitatuen izatetik monstru usaintxu bat izatera. Geure burua testu inguruan jartzeko, baldago inolako loturarik efemeride batekin, Goiuri? Banoski inigo, 1921ean estrenatu zen The Kid edo Aurra Charlie Chaplinen film mutua. Bale, Goiuri, uste dut ulertzen hasi naizela. Aurraren papera Jackie Cooganek egin zuen. Hori da ipatu duzun munduko umerik maitatuena? Hain justu, Jackie Coogan film hau filmatu ondoren munduko aurrik ospetsuena bihurtu zen, eta urtetan izan zen horrela. 21 urterekin Cooganek $1,000,000 baino gehiago irabazi zituen bere rolengatik, baina bere aurrezki guztiak bere amak xautu zituen. Gazteak diru guztia galdu zuen eta ondatuta geratu zen. Une honetatik aurrera aktorea auzi eta epaiketa amaigabeetan murgildu zen, ez zuen inoiz galdutako dirutza berreskuratu, baina bere kasuak aur ospetsuak tratatzeko modua aldatzeko balio izan zuen. Izan ere, Kalifornian badagoaren izena duen lege bat, etorkizuneko aur artisten soldatak zaintzeko sortua, Jackie Coogan legea. Ta nola pasazen mustro usaintxu bat izatera? Bazorionez, 60ko hamarkadan Jackie berriro famatu egintzelako Uncle Fester edo tio fetido pertsonaia antzezen familia Adams telesaian. They're creepy and they're kooky, mysterious and spooky. They're all together ooky. Historionak ahaztezinak dira zalantzari gabe, aizu mai, zeharraroa orain guretzate historiorik ez izatea, ezta? Banuen, benetan, banuen. Rastafaria zen musikari jamaikar batena, 1945 jaio zen, eta The Wailers taldea sortu zuen, baina zerbait erre nuen, eta inaiz ezertaz goatzen. Ez da bere izena ere. Bob Marley, mai, Bob Marley da, aztu duzun izen aztezina. Long, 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 come on. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Hey, standing across the room, I saw you smile. I said I wanna talk to you for a little while, but before I make my move, my emotions start running wild. My tongue gets tied, and that's no lie. I'm looking in your eyes.
Gaurko irratsaioan kondairak ez dira faltako. Euskal Herriko herri eta baiaretako 40 ipuin bildu ditu naiz irratiak, alabazan ekimenean Isabel Agirre Sarobe eta Dorleta Kortazar kontalariak gurekin izango ditugu ekimen hau hobeto ezagutzeko. Eta beti bezala Arkakuxorekin hitz egiteko gogoz gaude. Bere iruzkinak beti baitira ahaztezinak. Eta geografian murgilduko gara Asier Urrutiko etxearekin. Benetan diotxu ez dudala berriro ezer arrarorik erreko. Naiz ezertaz goatzen, zer dator guain? Guain sintonia, orain sintonia dator, azteko prestaude edo ez? Bai, ezin duzulako ahaztu garrantzitsuena, Gogoratu, gutaz, goizero. Egunon musu marrazkilariok, otsaiak 6 ditu gaur eta osteguna da. Ongi torri bigarren kafera, naiz irratien zarete. Zuekin, Mai Gorostiaga Pozo, egunon? Egunon, Chaplin zaleok! Eta zuekin, Goiuri Ezeizarandi, egunon? Egunon. Izketan ari zaizuena Uinigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 9:15 du, otsaiak 6 goizak 10 eta 18 minutu iaia 19, eta hemen 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri naiz irratira, bigarren kafean zarete. Goizeko 10:20 minutu, hementxe bixi txatari begira egunon, nire maite duta da Guao plataforma zeona. Honik ez dut ezautzen Guao plataforma? Ez da nik ere? Zer da Guao plataforma? Borka. Eta Edita Brokosek dio egunon, eta mendik da beste maite duta da. 3 taberna Tolosakoa zorionak, pizza onak eta kontzertu onak ekartzen dituzte, eta hori orain tabernetan gutxi gelditzen da, gaur bere zuzeneko kontzertuen 6. urteurrena izango dute. Eta hainbat artista elkartuko garan abestitxo batzuk jotzeko. Beraz, planik ez duenak gaur 3 tabernara etorri eta patxi eta patxitarrekin gaubela zoragarria egingo dugu. Indiokerrek egunon gaztiak, egunon urrengo astelenean goizeko 10:00 elkarrizketa dio Gorkak, postal kolekzionistak. Ara. Egunon irukoten ekane altzelaik Mai 11, Inigo 8 eta Goiuri 5, hori gure puntuazioa. Zeona, Mai Jamaika. Oentxe lertu, Opa! Eta hemendik diote Goiuri, gaur mutilak dantza gogokin egin dute. Goiuri, gaur zer? Ja. Eskas nabil. Loak ize triste nagoela eta eskas nabilela. Nio, dantzak erintzen du bizitza. Bai, bueno, izo, batzuetan... Vale.
Mai, zure maite dut zein da? Bai, beida, aktoren gremioa, maite dut Euskal Aktoren gremioa, horrela, potente, eta hoena azalduko ez zeba. Aste arten, otsaiak 4, alde batetik 50 urte bete dira, Madrilen izan zalako lehenengo greba potente aktorena, ez? Hor Lola Flores Barne eta Sara Montea beste batzuk, ez? Aldarrikatzen kondizioak eta aktoren lana, pixkat hobetzeko gure baldintzak eta gure lanetako gauzak espetxeratuta izan ziren, Franco bizirik zegoen garai hartan, eta justu azte honetan, 50 urte bete dira. Baina, asteartenen justu, otsaiak 4, taeko erakustaldiak izan ziren, 4 hileroko erakustaldiak. Eta, nik nire ikasleekin, antxe klauna egiten, eta zea ez, 3 mailetako muestra edo kurtsoko emaitzak ikusteko, gainezka aretoa, eta publiko artean, Euskal aktore pilo bat. Eta emozionante, ez dakit, netzat oso emozionantea da. Alde batetik, irakaslek, gremioko kideak, baina baita ere agertu ziren, esate baterako, Itziar Atienza, edo Gaitziber Garmendia, Sara Kozar, Naiara Arnedo, eta beste askok, ikasle hoiak, azken urtetako ikasle hoiak erean ziren, gero familiarrak eta noski ez, lagunak eta bar, baino holtzatik, atera nintzenean aurkeztean nire taldekoen lana, eta ikustea, hainbeste aurpegi ezagunak gremioko kideak direla, eta alde batetik, gremion elkartzea aldariak egiteko, protestatzeko oso ondo dago, baina ikustea etortzen direna, gure kantera, gure arrobia ikusteko, eta urtero hortxe daudela muestra horiek, ikusle izateko, izugarri maite dute. Maite zaituztet Euskal Aktorek. Ze ona. Amodio abestikin jarraituko du. Is This Loveetik? Could You Be Loved ontara? Bob Marley and the Wailersekin. Espaldi nula Bob Marley entzuten. Eta jartzen, ez du aspaldi Bob Marley pintxatu hemen erratian, ez zuk bai Goiuri? No? Is This Love gure zerrenda batean dago, beraz inoiz jarri dugu, baina ez dakit noiz. Hor, txibatzen dit hemen sistemak. Indiokorek esan du, ez sartu Goiurikin. Ez, ezkia sartzen Goiurikin. Goiuri txintxua. Bai. Zine zure maite duda? Nire maite duta da, iregurtzen aritu naizela Twitterren, ez da bai da poliki bat sortu dela. Ezkontzen zarenean, lanean 15 egun ematen dizkizute, jai egunak, ez? Ezkondu zarelako. Ospatzeko moduko delako, eta 15 egun. Eta orduan pertsonatek proposatzen zuen, dibortziatzen zarenean, ez dizkizutela ematen jai egunak, ez? Eta agian, gehiago behar dituzula, dibortziatzen zarenean, ezkontzen zarenean, baino, orokorrean, ezkontzen zarenean pozik zaude, eta energia daukazu, eta lanerako gogotxu egon zaitezke, dibortziatzen zarenean, agian, triste zaude, agian, antolatu behar duzu, etxea banatu behar duzu, etxetik joan behar zara, mudantzat egin behar duzu, kudeatu behar duzu, seme alaben kontua zenbat egun zurekin, zenbat egun erekin, sekulako lana dator, dibortziatzen zarenean, eta dibortziatzen zarenean ez dizute jai egunik ematen. Eta pertsonatik proposatzen zuen, behintzat 10 eguneko horrelako ematea, dibortziatzen zarenean, eta eztabaidatzen ari ziren Twitterren, baina dibortziagatik 10 egun ematen badizute, zure inguruko norbait hiltzen denean, nola, luzatu, bla, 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 eta hor agertu da gai bat, asko interesatzen zaidana dala, odol lotura bat ez daukazun norbait hiltzen zaizunean, ez? Pertsonarrekin ez daukazu odol loturarik, hau da, ez da zure ama, ez da zure anaia, ez da zure semea, baina zuretzat oso garrantzitsua da pertsona hori, eta orduan ez daukazu ez da ere jai egunik hil egiten balin bada. Eta orduan sortu da Twitterren, ez da oso polit bat horren inguruan, nire lagunik onena hiltzen balin bada, klaro, nienagoa berarekin ezkonduta, ez da nire aizpa, baina ni ongo naiz, lur jota, eta nola etorriko naiz lanera. Ikusi dut, badagoela geroz eta gehiago kezka bat horrekiko, eta familia nuklear eredu hori aldatzen ari dela pixkanaka, eta pixkanaka, oso pixkanaka, ez dela inbeste, nere korputzetik jaio zara, eta orduan bai gara familia, baina bestela gara lagunak. Hori gustatzen zait, eztabaida horiek sortzen direnean, eta gustatzen zait, zuk edukitzea aukera, familia kontsideratzeko norbait, naiz eta pertsona hori ez den zure familia biologikoko kidea.
Goizeko 11:27 diren honetan, eta dagoeneko eduki gehiegi daukagun honetan gaurko egunerako, nik maite duta bisi-bisian kontatuko dizuet, nere maite duta da, goizetan, presaka ibili beharrean, inoiz, tarterik hartzen duzunean, kafe bat hartu eta pixkatola barealdi bat hartzeko, ze esan azken asteak, 1000 kontu, lana, kontzertuak, entxeguak, bizitza azkarregi doa, eta gaur goizean hartu dula tartetxo bat, eta hori da maite dudana. Goizeko 11:27, bagoaz segituan, Asier Urrutikoetxearekin aritzera. Geografia giroan murgituko gara, baina jolasean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Egunari darion argia eskuratzen saiatzen naiz. Gaua baino lehen trebezia falta ote zain, balda inoren zain. Karta jokorako joera zabaldua da gure artean. Bazkari afari ostean, gabonetan, bestelako ospakizunetan, momentu asko baliatzen ditugu kartetan aritzeko. Joko mota bakoitzari bere karta sorta dagokio, eta ohiko joko klasikoetatik aparte, aukera berriak ere sortzen ari dira azken aldian. Eta dena esaten hasita, ohiko joko eta lehia egituretatik atera, eta divulgaziorako balio dezaketen karta sortak ere badira. Hoietako baten inguruan hitz egingo dugu segidan. Asier Urrutikoetxea Galdakaoztarrak Euskal Herriko ibai eta mendiei buruzko karta jokoa sortu du. Izenak buruz ikastea astuna izan daiteke, eta jolasaren bidez ikasketa prozesu hori arintzea eragin dezake agian. Edo besterik gabe, aisialdirako ere plan ona izan daiteke. Gurekin dugu karta jokoaren sortzailea, Asier Urrutikoetxea. Egunon eta ongi etorri, Asier. Bai, kaixo egunon. Zer moduz gara? Oso ondo. Ondo, tira, Asier, elaster berala hasiko gara sortu duzun horren inguruko galderekin, baina gonbidatu guztiei egiten dizkigu Asieran 2 galdera, eta goiurik egin dizkizu galdera horiek. Bueno, hauek dira 2 galderak, eta ez dituzu biak zertan erantzun, bat aukeratu dezakezu. Lehenengo galdera da, ea nola irudikatzen duzun, edo nola gustatuko litzaizuken behintzat izatea zure hileta. Zure agur festa, hiltzen zarenean, funerala, dana dalakoa, nola gustatuko litzaizuken izatea. Hori da galdera bat. Eta bigarren galdera da, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo balute, eta norbaitek esango balizu, izan behar du pelikulak zure bizitzako etapa zehatz bati buruzkoa. Hau da, ezin du pelikulak ezin du kontatu jaio zarenetik hiltzen zaren arte. Izan behar du, 18 urterekin Interrail egin nuen ura, edo 25ekin taberna batean lanean aritu nintzen beste garaiura. Ze etapa aukeratuko zenuke, pelikula bate egiteko. Hor 2 galderak eta nahi duzun bezala, 2 erantzun, bakarra aukeratu, baina bietako bat, bai ala bai erantzun behar diguzu. Bale, hiletarena niri gustoko jatan, kriston parranda izatea. Kriston parranda izatea, jentea triste eta alai, baina hori batez gogoratuz argazkiak eta bideoak ipiniz eta holako zer gustauko jatan. Eta gero besteana pelikularena nire gaztetako, gazteago nintzen deko garaiak, badibidez ikasketak amaitu eta Irlandara joan nintzen, urtebete baino gitxiago ara lanera. Gero ona etorri irakasle, gero joan nintzen Edinburgora beste urtebete, gero handik Ibizara joan nintzen, denboraldia egitera, gero, 6 denboraldi egin ditutan lanean, kamarero moduan, gero Guatemala joan nintzen voluntario bezala, bebai, eta han gia turistikoa nintzen, eta 2010 urtean joan nintzen Tanzaniara, eta irakaslea naizenez, sortu gendun gure proiektutxua, eskolara joateko aukerarik ez eukien umeekaz, eta han sortu gendun, erosi gendun terrenotxu bat, urkutxu edangarri bat sortu gendun, eraiki gendun, eta eskola bat eraiki gendun bebai, eta proiektuak aurrera darrai gaur egun, eta holako bizipen guztien inguruko pelikula egitea, ondo gozan. Itzi gabe utzi nauzu, Asier.
Pentsatzen ari nintzen, bueno, pelikula hori egiten badugu, aurrekontu nahiko majoa eduki behar duela, hainbeste lokalizazioarekin, Juan Bargara Ibiza, Juan Bargara Tanzania. Eta hileta igual gustoko jatan, sumendiren batera botako balukien nire errautzak, ze oso sumendizalean az. Eta igual Guatemalan bizi zen nintzeko garaiura oso barruan daroa, eta igual errautza gara hango sumendin batera. Ze politxa. Vale, apuntatuta. Dena geratzen da apuntatuta, Akaso pelikula bada baino saga bat egin beharko da, Bueno, pelikula gehiagorako eman dezake. Biografiko balin bada eta eriotzarekin amaitu behar balin badu, rodaje horri gehitu bertzaio, Guatemalako bidaia eta sumendietarako materiala eta rodaje potoloa dugu. Proiektu potoloa. Bueno, Asier, itzuliko gara, elkarrizketa honen ardatz edo izan behar duen gaira, esan dugu, mendiak eta ibaiak hartuta kartajoko bat osatu duzula, lehenik eta behin jakineko genuke, Asier Urrutiko etxea, zer da gehiago, kartajoko zalea edo natura zalea? Galdera zaila, Igual natura zalea, baina aizialdirako tarte badeko dena lagunekaz gauean edo landetxe baten edo, beti mai jokuak, kartak, beti proposape, bai. Orduan ez dakit, igual empate. Bueno, plana jarri duzu, akaso mendi buelta bat egin, eta gero horrela hoxe, mendi inguruko landetxe batean, kartajogorako ere hastia egon liteke. Bai. Eta Asier, ez dakit, mendiak, ibaiak hartu eta kartajoko batean biltze hau, nondik dator, edo ez dakit, utxuneren bat somatu zenuen alorren batean, edo nondik sortu zitzaizun ideia? Bai, maizuan az, da indala urte batzuk, 6. mailan tokabiaten lehen hezkuntzako tutori izatea, eta, bueno, Euskal Herriko erliebea lantzen haren nintzela, pentsatzen ez da egongo modu ludikoren bat edo ibaiak eta mendiak ez dakit, jolasten edo ikasteko, eta bueno, hortik sortu zen, horraz izan ja ideia, falta ikusi nuen euskerazko baliabide bat, erderaz eta badaude gauzak, eta baina nuen aurkitzen euskeraz, eta bueno, uztartu nituen hori, zelan da, Euskal Herriko erliebea eta kartajoko familien jolasa eta Fournierren kateto jolasa, entxinakoa gure garikoa. Beraz, zu esan dugu, hezkuntzaren munduan diharduzula, eta hor somatu zenuen akaso gure garaian izaten zen, ematen ziguten zerrenda bat, esaten ziguten, hauek dira Arabako mendiak eta ibaiak, hauek Bizkaikoak, hauek Gipuzkoakoak, eta hala, buruz ikasi, eta azterketa, ja, somatu zenuen sistema horrek ez duela akaso behar bezala funtzionatzen, edo ez dela akaso behar bezain eraginkorra. Horixe, ez da eraginkorra eta ez da motibagarria, eta bueno, karta jolasen bidez, hori, nik espero dut umeek ondo pasatzen ikastea, interesa aukitzea, eta hori. Ez umeek bakarrik, heldu bai, igual etxean eukin ezkero karta jokoak, nik uste dut familian jolasteko entretenigarri izan leikela. Ikasgelaren batean egin zenuen, hau da, proiektuari forma eman aurretik eta kartak egin aurretik, nolabaiteko proba pilotoren bat edo egin zenuen ikasgelaren batean zu zeuk ikusteko honek balio dezake, formula honek balio dezake? Bai, lehenengo nire seme alabekaz proba nagoen, nik imprimidu nagoen olako zera bat, holan kartulinatan eta seme alabekaz jolasten gendun gauero, eta eurek eskatze hostien, aita gaur ibaiena, venga, vale, gaur mendiena, ez da izer. Gero ja seme alabekaz probatu ostean, eroan nuen ikasgelara, eta bai, harrera honek zuen, bai, oso ona. Eskatze hostien, ekarriko zu bihar da, bai, bale. Bueno, hori seinale hona da, funtzionatzen zuenaren seinale, eta Asier, kartak egiterako garaian, hau da, ibaien eta mendien inguruko kartak egiterako garaian, hartu behar dira, erabaki batzuk, esan nahi dut, hautaketa bat egin beharko da, edo ez dakit denak sartzeko moduan izan zaren, eta karta bakoitzean ze informazio sartu ere, hori ere pentsatu beharko da. Bai, hori zaila izan da, azkenean geratzen dira kanpoan ibai eta mendi asko, eta edo nork esan lezake jota zergaitik ez du hau sartu edo bestea, baina bueno, azkenean pentsatu nuen lurralde bakoitzetik olan esanguratsuenak sartzea, eta karta jokoa banatu dut 5 lurraldetan, Bizkaia, Araba, Gipuzkoa, Nafarroa eta iparralde osorik baten barruan, eta bakoitzetik 8 ibai eta 8 mendi.
nik egin dut aukerak eta batez be, baina, bueno, aditu batzuekin be bai ibilinaz galdezka eta hori. Eta gero informazioa, zer sartu, ze datu edo, eta Ibaien kasuan oso argi zegoen, ez? Adibidez, iturburua, non jaiotzen dan da ze alturatan, luzera zenbat kilometro deko zen, arroa zenbat kilometro karratu, urremaria, ez? Eta zenbat euskal probintzia bustitzen dituen, eta gero informazio bezala, bokalea edo non izuritzen dan, eta ez? Eta, bueno, mendien kasuan, enuen aurkitzen hainbeste informazio, bai altuera edo prominentzia, gero pentsatu behar izan duen beste zeozer, kategoria edo zailtasuna, igotziko zailtasuna, zenbat probintziatan banatzen dan bai, eta, bueno, holako ideiak, apurka, gauza batzuk sartu, beste batzuk kendu, eta, bueno, sortzen joan zen. Zuk zeuk, Asier, sartu dituzun guztiak ezagutzen zenituen, bazenuen guztien berri, edo hemen ere, zuretzako ere izan da nolabait ikasketa prozesu bat, eta ze informazio iturri erabili dituzu? Bai, niretzako kristolango, nik hemen ikasi dut pilo bat, asko ez nituen ezagutzen, azkenean ingurukoak bai, baina iparraldekoak batzuk bai, baina, eta, bueno, informazioa, interneten, liburuetan, Ibaien kasuan badau urragentzia eta CH Cantabriko eta olakoak, eta nos edo nos deitu izan dut udaletxen batera bai galdetzeko, badeko zure informazio honi buruz edo, eta holan ibili gara informazio batzen. Batez be interneten, liburutan eta holan. Esan diguzu elkarrizketaren hasieran, Asier, bazarela natura zalea, kartak egitearen aitzekian, aipatu dituzun kokapen geografiko hietara txangoren batera egiteko ere baliatu duzu? Zoritzarrez, karta jokuen azkenean egin alizan dodaz, belauna apurtu nuelako. Ara. Ondala urte bete belauna apurtu neuen, eta etxean geratu behar zen ditzen demora pilo bat, orduan hor hasi izan sorkuntza guztia, ez? Gaur egun oraindik ez nahi rekuperatu eta enago olako irterak egiteko, baina espero dut lasterria egia dan, ahal izango dudan. Badekote gogoak hainbat lekutara joateko, Adibidez, ez nekien Biduze ibaia kobasulo baten barruan jaiotzen dela. Eta horrak kriston gogoa dekoak joateko, adibidez. Guri ere ondo etorriko zaigu horrelako jolas bat, ze duela aste batzuk aritu ginen hemen aipatzen, topatu genuela webgune bat galdera horrela geografiaren inguruko galderak agertzen zirela, eta agian azkarrago batzuetan, ez? Nola nahi gabe azkarrago osatuko genuken Amerikako estatu batuetako estatuen zerrenda, Gipuzkoako 87 herriena baino. Bai. Gertuko askotan, gero ez du ikasten, edo aztu egiten zaigu, beraz, hemen behar du hori egulen? Kanpokoa beti hobea, hori, beti historikoki horrela izan da, kanpokoa beti hobea, eta bertakoa ez dugu baloratzen. Asier, Goiorik esaten duenaren hildotik, Kartajoko izateaz haratago ere, ipatu dugun bezala, txango proposatzeko edo, erdi gida bezala ere balio dezake jendearentzat leku berriak ezagutzeko? Bai, gainera, saiatu naz, argazkian adibidez jartzen, holan gauzarik esanguratsuena, ez? Biduzeren kasuan, kobasuloan barruan zelan jaiotzen dan, Nerbioiren kasuan, zelan daukan urjauzi ikusgarri hori, ez dakit, errobi baian ez nekien nik adibidez raftina egin aldala, eta bitu, egin leike, bai? Orduan, saiatu naz, argazki bakoitzean gauzarik esanguratsuena sartzen, eta bai, txangoak urten leike esemetik, Bai, digo, egin daiteke Robin raftina? Gaur egin dut plana, larun batean kaiakarekin, baino urbizitako jetxira egiteko, eta ez dakigu, altxor daukagun Robin, ezain gertu, bizkaitarrentzat urrutixiago, Gipuzkoarrontzat ezain urruti, baina benetan altxor badaukagu Robin. Bai, guzai gaude, noiz eramaten gaituzun? Baten zarazu noiz behinka? Juri, zugetanik errobiko urbiziak baino,
urlasaiagoetan hortxe paseotxo bat eguzkia sartzen ikustean nahiko izango du oraingoz, Ure derrako iturburura Hori da, neko ederra da hori ere. Egira, ari gara, dizizkigu plan mordo bat ateratzen, eta horretarako ere ziur balio duela, Asier Urrutiko etxeak egindako karta jokoak. Asier, azkenean karta jokoa aipatu dugu, kartak dira, informazioa dute, baina helburua bada karta jokoan aritzea. Aipatu diguzu hasieran ze jokotarako egin dauden, konta iguzu nola izan daiteken jokoen dinamika hori? Bi jolas proposatzen dira, bata da familien jolasa betikoa, hemen egin dudana da lurralde bakoitzeko 8 ibaia kolore desberdinez jarri, eta familien jolasa betikora, karta guztia banatzen dira, eta gero hasten zara eskatzen, badokazu 3 erregen maila, eta baldin badauka derrigortuta dauen motera, eta holan jarraitzen duzu galdetzen faiatu arte, faiatzen duzunean bestearen txanda. Eta lurralde bereko 8ak lortu ezkero, puntu bat zuretzako eta 5 puntu jokoan. Hori familien jolasari dagokionez, eta bestea da kateto jolasa baintxinakoa, adibidez karta guztia banatzen die, eta bat hasten da esaten, adibidez, niri tokatu zait Aragoi, eta bere iturburua dago 2150 metroko altueran. Eta beste batek dauka adibidez Bidasoa, bere iturburua 1000. Orduan Aragoiek irabazten da, orduan jasotzen dago Bidasoan karta besteak, eta multzoan azpian sartu. Eta hola apurka-apurka, jokuak datza besteak karta barik ustea. Beraz, bi jolas ezberdinetara jokatzeko aukera ematen du. Asier, duela egun batzuk irakurri nuen, esango dugu, crowdfunding kanpaina bat ere izan dela, baduzula edo izan dela ez dakite, duela egun batzuk hortxe zebitzan helburutik gertu, nola dago gauza? Bai, oindala aste bete edo bukatu zan, eta lortu gendun behar gendun dirua, imprimatzeko eta diseinatzaileari ordaintzeko eta orduan crowdfundingan bitartez finantziatu ahal izan da, eta ja bidali dut imprentara, eta urtarrilaren 15erako eukingo da fizikoki kartak eskuetan. Eta hasieran aipatu duzu, erderaz, gazteleraz bazegoela material bat, euskaraz gabezi hori somatu zenuela, euskarazko material hori sortzea izan liteke proiektuaren helburu nagusietako bat, edo zeintzuk dira horrela helburuak? Bai, nire helburua zen hori euskaraz materiala sortzea, eta Euskal Herriaren ikuspegi osoagaz. Hori izan, hemen ikusten duzu ekartetan, zelan agertzen den hor Euskal Herriko mapa, eta bere kokapena, eta nahi nuen hori Euskal Herriaren ikuspegi osoagaz, eta euskeraz, bai. Eskola batzutan, inguru eta gizarteko liburuetan ja ari dira sartzen, igual Santillana eta olakoak eta ja autonomia erkidegoa eta ez da zer, eta bai nahi nun baliabide hau sortu Euskal Herriko ikuspegiaz. Esan dugu, crowdfundinga gauzatuta edo helburua lortuta jada material hori sortze bidean dela. Ez dakit, material horren hartzaileak aipatzen hasita, Asier, hezkuntza komunitatea aipatu dezakegu, haratagoko hartzailerik edo baduzu buruan? Bai, hezkuntza komunitatea, familiak izan leikez, batez be 7 urtetik aurrerako umeentzako oso aproposa ikusten dute jokua, eta bai, familiak eta hezkuntza nik esango nuke. Edo zein euskaltzale, edo mendizale, edo naturzale, holako munduan, bai. Eta ez dakit, karta joko hau eskuratu nahiko lukenak, ez dakit, nonbaiten egongo den salgai, edo zurekin jarri behar den harremanetan, nola izango da edapen hori, nola egiteko asmoa duzu? Pauso nabil, orduan lehenengo, nahiko nituzke kartak eskuetan euki, eta gero bai itzein duela adibidez Miribillako liburu denda bategaz, prest dagoena saltzeko, Tolosako liburu denda bateko mutiko jarri zan nigaz harremanetan ondino ez dugu eser zehaztu, ez dugu berbarik egin, baina interesa zeukan, orduan igualare ipinileike hor salgai. Bai, liburu dendetan, azokaren baten, edo niga zuzenean jartzea harremanetan, edo gero ja saietuko naz edapena egiten olako lekuetan, bai.
Ederki horren hori izaten da, bai, gauzak pausoz pauso egitea, eta ematen diren pausoak sendo ematea. Hasier bukatu aurretik, elkarrizketaren hasieran aipatu duzu, zu zeu kontatu duzu, munduko bazter askotan ibilia zarela, Euskal Herriko mendiak eta ibaiak izan dira, baina pentsatzen dut, zure buruan, leku askotako gauza askoren inguruan kartajokoak egiteko adina informazio behintzat badagoela pilatuta? Bai, bueno, badau, informazioa badau, bai. Oin egin dut bebai ja Euskal Herriko hegaztiena, eta buruan daukat bebai Euskal Herriko ugaztunena egitea, ja amaitzen nabil, eta gero Euskal Herriko pertsonai mitologikoak edo Euskal Herriko perretxikoak bebai egingo dut. Eta gero jenteak esate oste, segaitik ez tozu beste hizkuntzatara pasatzen eta zuk esan duzuna ez, munduko zeozer edo Europako ez dakiz zer, eta bueno, nire helburua momentuz Euskal Herrian dau finkatuta eta nire helburua ez da dirua lortzea, baizik eta euskaraz baliabidea sortzea, hori da, momentuz. Eta sortzekotan munduko zeozer euskeraz egingo neuke bai. Tira, lehen da bizi esan dugu, eskuartean daukazu nau amaitu, ikusten dugu ideiak badauzkazula, etorkizunean hasier zerbait egiten baduzu, izan da dila zure borondatez, eta ez belaunan berriz arazoa dituzulako eta etxen egon behar izan duzulako, eta etorkizunari begira zerbait egiten baldin baduzu, gaur lehen da biziko hartu eman hau izan ostean, bigarren kafean, gustora izango dugu zure proiektu berri hoien berri. Hasier Urrutiko etxea, mila esker gaurkoan gurekin izetagatik eta segi ondo. Eskerrik asko zeueri. Urrilegi gaude gezurretarako, urrilegi gaude baina Hementxe gara, goizeko 10 eta 58 minutu diren honetan egin behar dugu aurrera eta gure hurrengo gonbidatu ere aurkeztu behar dizuegu, laizter hortzik ikusten dugu, mugitzen ari zaiola bizitza eta mundua, baina uste dute konponduko dugula hau behar bezala. Isabela Agirresarobe, egun honetan ongi etorri bigarren kafera. Egun, eskerrik asko. Bueno, indartxu entzuten dugu, ozen eta sanon mai, eta horra behar izaten da, ipuina kontatzeko hautsak ozentasun bat behar du, alabazan ez bazan sortzerak orduan. Isabelek badauka energia ez bakarrik hautsan, gorpuzkeran, eta beti holtzara danean, ez dakit energia nundik ateratzen du, baina Isabele esaten dugun bezala animal histeniko dela. Ere. Bueno, Isabel, ze aventura etorri zaigu, deno jaso dugu hortik naiz irratiko, azken ekimen hau ez, 40 ipuin jasota horrelako podcast baten, zu barne, esperientzia polite? Oso interesgarria, eta, gustora egin dut, eta aizu barkatu, oi hartzun entzuten denik, zuek ondo entzuten hau zue? Bai, guk zu bai, baina oi hartzunarena nere errua da, eta orain txila ez duzu entzun, listo, aurrera. Ia eskarrik asko. Bai, entzute jazu bain? Bai, perfecto. Bale, oso ondo, barkatu, Bai, ari ginen hoi, puestakit nola bizi izan duzu, gonbidapena, aventura ederra? Ni jaso nunian Jose Mari Karrerek deituta, ikeragarrezko ilusio egin zidan. Eta gero egile esan, antolakuntza aldetik Maitek asko lagundu du, erraztu du bidea eta oso atsegina izan du da. Azteko esan behar dugu, sei narratzaile zaretela, lehenengo urte honetan, lehenengo aldia da iten dana, etorkezuna begira segurazki jarraituko da ekimenarekin, eta, sei narratzaile zaudete hor, eta gutxi gora bera, 5 ipuin bat bakoitzak, edo 6, edo aukeratzeko, izango zen lehenengo erronka, ez? Bai, motel. Dana kontatu nahi izatitugu, eta zein izango da egokina, eta zein ez, eta azkenian, badakigu, azkenian zenak indarra handia dauka, eta horren arabera aukeratu nituen.
Eta gero, bidali genuen zerrenda, ia beste kontalarik ze ipuin aukeratu zituzten, ez errepikatzagatik, eta kitxo. Eta normalian, nik uste bakoitzak beretik aukeratu dunez, bere ipuinak gisa agertzen diala. Igualtzen naiz goin dela urte desente, grabatu zane 100 ipuin ekimen hori, zu hor barne baziren ere, zer esango zenuke aldatu dela edo betu dela, 100 ipuin hori grabatzeagatik, ekimen berri honetara, alabazan podcast ekimenara. Nik aurreko edizio hartan ez non parte hartu. Orduan ez dakit nola konparatu. Beste bati. Igual okertuan ipupomamuarekin, ipupomamuan. Bai, hori bai. Hori bai. Bideoetan ipuina kontatzen, eta bai. Bueno, hori, hobetu dala esango zenuke, ez dakit, goain bizigaren momentuan, podcastak eta horrelako gauza, dirudi horrela sartzen direla gauza gure etxetara, ez, gure familietara. Ez dakit, iniziatiba honen proiekzioa, ez dakit, nola ikusten duzu? Oso interesgarria dela. Ze nahi eskaini zidatenian, podcast izen ingelesoi da, pixka, nahi beti kogak egiten ditena, hori egitea, grabaketa hori egitea, ados, baina beste kontalari batekin hitz egin nuen, eta arek esan zidan, berez kontalaritza, entzunez, sartu beharko lukela, eta orduan, nere zalantza etorri zen, egia da, entzunez bakarrik jasotze bali madu ipuina entzule horrek, ez du zertan itxuran arreta jarri behar. Eta egia da, zuzenian, belarrera sartzen zaiola. Baina ze gertatzen da, grabatze bali mada irudiak. Baita ere, ez dela kaltegarria. Egia da zuzenian kontatzen deanian jendiarekin aurrez zaudela. Zu ikuste zaituzte. Irratila daukana da, nebadezu kontatu dezakezula irudili gabe. Eta orduan zalantzan hasi nintzen. Haienez, ze ote da egokina. Eta, gertatu zana. Ipuin batzuk kontatu nitula bakarrik ahotsa grabatuz, eta gero aukera sortu zitzaidan, irudila eta guzti grabatzia. Eta orduan, bi aukerak egin ditut, zorionekoani, eta, esperientzi gisa, ondo, egia da kamera aurrian, beti movimentuak eta neurtu berrituzula enkuarretik ezateatzeko. Eta hori izan zen erronkaik ahondidea niretzako. Holtzan geldirik egoteko zaila, Isabel, bakigu. Eta nien ez jabetzen, baina gero esaten idate, eta orduan kamara bakarra ikustezunean, kontxo, hor sartu berret, bestela, hauskal, nun agartuko nezeni. Eta hori ere, erronka bada, baina aldi berian, ikasketa bada, eta aldi berian, egokitzen jakin beharko dugu. Eta ederra izan du da. Hemen askotan hitzein dugu, kontalaritza elkarrezketa bat dela, publikoa ezinbestekoa dela, eta, trueke hori izan behar dela, elkarrekin sortu behar da momentuan, batean, historioa denon artean osatuz. Karo, hemen bideoan, podcast batean, segurazki alde bat, alde hortatik pixka galtzeu, baina beste alde batetik ikustea, legadoa hor gelditzen da, 40 ipuin hauek, ez dakit etorkizunerako, hortxe, bibliografiko moduan oso interesgarria ere. Eta gainea, kontalaritzak esango nuke gaur egun badaukala presentzi bat, eta orduan jakitia, kasu honetan, batzuk aitu gea grabaketa egiten, podcasta egiten, eta orduan hor gelditzen da dokumentatuta. Ez ipuina bakarrik, baizik eta kontalarike badaukagula izen abizen bat. Eta jarraian besten batzuk animatzea balimadia ere, haiek ere izango dituztela izen abizenak. Ez direla ipuinak bakarrik. Orduan guretzako onuragarria da. Askotan jartzen dela historioa, bere mailan jartzen dela eta kontalaria ahaztu, edo ez dakigu nortzu garen, ez? Hori da, eta gertatzen dena, ahoz jasotako ipuinekin, zeintzuk izan zian jaso zituztenak, idazleak edo dokumentalista horiek
Bai, eta zeinen ahotik jasotakoa dian, batzutan agertzen dira izenak, eta beste batzutan, ez. Eta azkenian guk nundik dakizkigu historia hauek, ahoz, aho, pasadirelako pertsonatik pertsona, eta azkenian norbait horren izen agertziak, guretzako ere aberasgarria da. Bagerala norbait, ez dela guain guk asmatu dugun kontu bat, baizik eta kontalaritza beti denik egondala, eta pertsona horiei esker, jarraitu degula kontu honegin. Askotan ebai hori ez dakit, iristen zaigu igual iturri ezberdinetatik ipuin berdina, edo bertsio ezberdinetan, edo varianteekin. Bai, eta izan daitezke hemen gure inguruko herri batien jasotakoak zein Europako muturrekuak, beste muturrekuak, eta azkenian oinarri jabea dute. Eta hoberena izaten da, aldaera ezberdinak irakurri eta gustokuak bata bestiakin elkartu eta zure kontakizun egitea bate daukan gauzetik bestianak osagarri izan da. Eta azkenian, historia muina ez da aldatzen. Isabela Gresarobe, badakigu mugako minutetan gaudela, 2 minutu barru egon beharra duzula beste toki batean, zorionez zauden tokitik ez oso urrun, baina agurtu egingo zaitugu eskelik esko guretan minutu hauek hartzegatik, Dorleta Kortazar ere gurean dugu dagoeneko, eta nolabait lekuko hartuko dugu. Ipuin batetik besterako salto egingo dugu, muixo handi bat, besarkada handi bat, eta izango gara lasaiago beste batean. Eskerrik asko gonbidapenagatik eta egun ondo Dorleta. Hala, aio. Placer bat. Hola, oraingoan ere virtualki, Bai. baina tira. Besarkada da zuretzat ere. Eskerrik asko, aio. Zain, Isabel. Dorleta Kortazar, egunon? Egunon, talde. Gaur, oiko baino pixkat beranduago etorri zara, beste batutan saiatzen gara zu 10 eta 20 girorretan maite dutaren giroan kokatzen, eta tira, gaur berandu balin bada ere, igual galdetuko dizut, labur-laburrean maite duzun zerbait bururatzen zaizu? Orain, ja, hola ta. Bai, hola ta. Venga, zuenera etortzea. Egizu kompromisu gatik esaten, benetan posposinak etorri naiz, bai, benetan gonbidatzearen beste behin ere. Kafea eskaini behar nizun da konturatu naiz, kafea bukatu zaigula. Eta nik ekarri dizuet kafeatan bustitzeko zerbait. Ezin, ez da posible. Igual kafe bila joan barko dugu momentu batean. Kafea erostia joan barko dugu momentu batean. Aizue, goizeko 11etarako minututxo bat, segituan gara zuekin, segituan gara azken orduko arilduta egoi belategirekin, eta informazioaren txandaren ostean, Dorleta Kortazarrekin murgilduko gara, sakon alabazan egitasmo honetan, eta bideak eramaten gaituen beste edozeinetan ere. Lider nando nauzue, eta asteartero, arratsaldeko 7etan, saio berri bat izango dut Naiz irratian. Eta zer topatuko duzuen bertan? Noski, musika. Baina ez orainaldiko tendentzia eta albisteetara lotua dagoen hori ez. Hemen saiatuko gara behintzat, denbora gelditu eta ingurura begiratzen. Belarriak prest jartzen musikaren gozamenerako. Eta zergatik ez, bitxikeriaren bat edo beste ezagutzen ere. Ad libitum, Lider Nandorekin. Asteartero, arratsaldeko 7etan, Naiz irratian. Ongi etorri, Ad libitum saiora. Goizeko 11ak orain bai, egoi belategi agurtzera guazazken orduko arieltzeko egoi, egunon? Egunon baita zoi ere, aspaldiko esango dut bide batez, gaur urte horren garrantzitsua 5 urte betetzen baitira Zaldibarko zabortegiaren hondamendia gertatu zenetik. Hauzen nagusia, oraindik epaiketara bideratu gabe dago eta ondorioz ardurak ez dira zehaztu. Zaldibar argituk ekitaldia egingo du datorren igandean Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze gogoratu eta erantzukizunak eskatzeko. Bada urte hurren honetan hondamendia eman zenetik erakundei presioa egiten ibili den Zaldibar argitu plataformako Gaizka Zabarterekin hitz egin dugu, ark esan digu ez dutela ulertzen zergatik etengabe ari den auzi hau atzeratzen aspaldidanik epailaren esku daudenean dokumentu eta txostengakoak. 5 urte instrukzioan, ez dakigu zenbat gehiago beharko duten. Zeren gero, edozein dela ebazpena ere, erabiliko diren txosten garrantzitsuenak hor daude, aspaldi, CDS-koa esate baterako. Kuestionatzen zuenak goiti bera, zabortegiaren prozesu guztia proiektuak egiten ziren fasetik hasita,
irekiera, gero garapena, eta, bueno, goite bera. Eta txosten hori esate baterako, ez dakit hogeita batetik edo, dagoen epaitegian, eta ziur gaude funtsezkoa izango dela biltzen duen informazio kopuruatik. Eta gaur ere Talgo enpresa dugu albiste, Siden horrek eskaintza berri bat aurkeztu baitu Trilantikek Talgon duen parte hartzea erosteko. Operazioan Lakuako gobernua, BBK eta Vital Fundazioa sartuko lirateke 150 milioi eurorekin. Bada Lakuako industria sailburu Mikel Jauregiren arabera eskaintza berri honen ostean, pilota Trilantik funtsaren teilatuan dago. EITB-en egin ditu adierazpenok. Baloia une honetan saltzailearekin dago, Trilantik funtsarekin dago, eta haiek egin behar dutena da eskaintza ondo begiratu, eta eman beraien iritzidea, eta momentu batean erabakiare itxen beharko dugu. Eta lan kontu gehiago amaitzeko, Nafarroako gobernua hezkuntzako 0-3 ziklorekin hartzen ari den norabidea salatu baitute Lab, ELA, Esteila, Safapna, UGT eta Komisiones Obrerasek osatzen duten intersindikalak. Eskaeren artean daude, zikloa onartzea, adabakiak jartzeari uztea eta departamentuak bere gain har dezala Nafarroako udal aurreskola guztien kudeaketa komuna. Entzuleok, informazio praktikoa aipatzea besterik ez, eta gutxi aipatzeko lasai baititugu errepideak trafiko zuzendaritzaren arabera, 12 minutu ditugunean hementxe utziko dugu 12etan bueltan izango gara zuekin, eta ordura bitarte, gozatu bigarren kafeaz. Eskerrik asko, Egoi Belategi. Bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bazen behin, txakurtxo eder bat, Goiuriko urjauziaren inguruko basarri batean bizi zena. Errotariaren txakurra deitzen zioten. Alfer handia zen, eta etzen ia mugitu ere egiten. Horixe izan zen, azeri baten, zori ona, errotariak janaria uzten zion txakurrari platerean, eta konturatzerako azeriak platerekoa jaten zuen. Denetarik gainera, Batzuetan baratxuriak, besteetan kuiatxoak, besteetan intxaurrak. Halako batean, tartalo eta basa jaun azaldu ziren basarrira. Txakurra beldortu egin zen eta zaunkaka hasi zen. Hainbesteko zarata egin zuen bergantzoko hartzaia asnatu zuela. Hartzaia haserre zegoen, izan ere azken aldian asko kostatzen zitzaion lo egitea. Bihotzeko mina zuen. Badakizue, bi gazteen dibortzioaren ondorioak. Etxean etzen giro, eta hartzaiaren eta zapatariaren alaba bizkorrak erabaki zuen Donostiara joango zela ikastera, gurasoen dibortziotik ihes egiteko. Txori kantariak, luma gogorrak ta uskorrak garriak. Handik 4 urtera bueltatu zen etxera, guztiz aldatuta, printzesa bat zirudien. Bidetik topatu zituen Mai eta Oreina, Patxi errementaria, bidegurutzeko mutila, herriko plaza zapaldu eta honakoa esan zuen, ni neu naiz. Eta hantxe kontatu zituen istorio eta kondaira guztiak. Donostian lehendabiziko zargindarra jarri zutenekoa, Jesukristo eta soldadu zaharra ezagutu zituenekoa, eta sekretu gehiago, ezin dizkizudanak esan, izan ere gabekoendako da. Ezagutzen zenuten istorio hau? Noski ezetz. Alabazan proiektuko ipuinen izenburuekin osatu baitugu oraintxe bertan. Izan ere, bai, Naiz irratiak 40 ipuin bildu ditu Alabazan izeneko podcastean. Ane Gebara, Dorleta Kortazar, Amaia Lizagoien, Isabel Agirre Sarobe, Ander Redo eta Josemari Karrere ipuin kontalari eta bigarren kafeko lagunek kontatu dituzte eta noski hitz egiten ari ginengo ipuinetaz eta iritsi da Dorleta eta iseri dugu mikroforan aurrean eta orain galderak erantzun beharko ditu. Egunon, Dorleta? Egunon. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko, ze Dorleta ez da eskuutzik etorri. Ez. Karo, ni pixka bat harritutan egongoen. Ze Dorleta sartu da pizza kaja batekin. Bai. Eta gero esan du, kafean bustitzekoa zela. Eta nik pentsatu dut,
Jo, ipuin kontalariak pixka bat arraroak badira, baina pizza kafetan sartzen dute, ez da egia izango. Ba ez, San Blaso pila ekarri digu, eta gainera bigarren kafea jartzen du pilan, eta bueno, izugarrizko detaia, eta sekulako pari ederra ekarri dugu, Zuberlet, eskerrik asko. Bai, harritzekoa da nola orain arte, inbestetan bisitan etorri eta ez duan ezer ekarri orain arte. Egia da, harrapatzen hau zutela askotan beti hola, erdi harrapataka bezperan okupatuta eta tartetxo bat behar izaten dut. Eta oraingoan, hoxe, aste guztia damakitola opilak egiten, nire bizio, eskutua esan behar nu, baina ez, oso agirikoa da, ez zer da. Eta hola, herri guztiaren txatiten dudanez, bat ona ekartzeko nola ez. Dorleta, zu askotan egon zara gurekin, baina uste dut, bigarren kafeko galdera ofizialak oraindik ez dituzula erantzun. Dauzkagulako, 2025ko kontu bat da, galdera berri batzuk dauzkago, eta ez dute ipuinekin zerikusirik, baina biak erantzun ditzakezu, edo bakarra, hori aukeran, bietako bat. Baina bat behintzat bai erantzun behar duzula. Eta galderak, bota egingo izkizut, bi hauek dira, bat, nola irudikatzen duzu, edo nola gustatuko litzaizuke izatea, edo nola nahiko zenuke izatea, zure hileta. Zure agurra, zure funerala, zure danadalakoa, nolakoa gustatuko litzaizuke izatea. Hori da galdera bat. Eta bigarren galdera da, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo balute, eta etorriko balitz norbait eta esango balu. Bueno, Dorleta, pelikula bat egingo dugu, baina pelikula oinarrituko da soilik zure bizitzako etapa batean. Oda, ezin da izan jaiotzatik orain arte, izan behar du, 15 urterekin udara bat Ingalaterran pasa nuenekoa. Edo musika eskolan eman nituen 4 urteak. Edo, dana dalako, baina pasarte bat izango da pelikula horretan oinarrituko dutena. Ze pasarte. Hoixe bi galderak, aukeratu dezakezu bietako bat edo biak erantzun zure esku. Eta hola, bertxolariak bezala? Bai. Nahi duzun doinu eta... Bueno, lehenguari helduko diot, bigarren galderari, inoiz ez diot nire buruari galdetu, nire bizitzako pasarte zeraren bat. Egia da ipuiak kontatzeko ikastaroetan eta ariketa asko egiten ditugula, gure lehengo zerei buruz, gure lehengo aldiei buruz, edo bizitzan edo gorputzan ditugun zauriei buruz hortik historia oso politek irtetzen dira, edo gure izenaren jatorria, eta orduan, gure bizitzak badaude gure ipuietan nolabait, baina ez dut inoiz pentsatu pelikula bat egingo balute zein pasarte aukeratu. Eta hiletaren aldiz, iruditzen zait, eta irakurri du nonbait, askotan pentsatzen du, askotan fantasiatzen dugula pertsonok horren inguruan, ez da? Nola nahiko genuken gure hileta, edo nola... Eta total, ez genteatuko, ez? Inork ez du ikusiko. Agian egin nahi duzu zure hileta hil aurretik. Hori ere... Ez litzak etxarra hori... Aukera bada, batzuk esaten duzu, pentsa, ez dakit, agian gaixorik zaude, eta esaten duzu, itxaron beharrean, antolatuko dugu orain hileta ni hemen nagoela, eta gero jazta. Etxeko lanak eginda. Hori, eta ala berko luke ez da, ez? Zerbait esanguratxoa induten pertsoneri askotan, omenaldiak hil ondoren egiten zaizki, eta ze politagoa bizirik daudela oraindik egitea baino, ez da, beraiek ikusi dezaten, ez da? Guk gauza garrantzitsurik ez dugu egin, eta ez gara pertsona importanteak, baina, ni nahiko nuke... aukera, nik nahiko nuke hil baino lehen agurtzeko aukera euki, hori bai. Horrek esan nahi du badakigula hilko garela, eta hori kudeatzea ez da erresa izango. Baina nahiko nuke nik momentutxo bat izan pertsonak behar bezala agurtzeko, hori bai. Eta gero nahiko nuke, zaila da, baina tristea ez dadin izan, ez da, musika egon dadila, jendeak barre egin dezala, eta behin entzun nuen herriko pertsona bat bere hiltzanean, ronda bat utzi zuela ordainduta da nentzat. Nik poltsa txiki bat ukiko banu nahiko nuke hori ere, nirik maite dituenak eta nire inguruko horiek nitaz hitz egiteko eta nire oroimenean indezatela topa, azkenengo aldiz behintzat. Eta parranda bat ingo balute, eta barre ingo balute, negar ere bai, katartikoa litzake hori, bai. Ze gauza, bizitza seguruetan, klausuletan,
ez dut uste dagoenik, nik ez dut iniz irakurri, badaukat bat, ze hipoteka daukago neurrian behartzen gaitu gaur egun bankuak hori egitera ez, baina ez dago klausula bate zure gertukoentzako 1.000 euro afari parranda bat egin dezaten, ez? Egoten dira, klausula asko, horrelako seguruetan, bidaia seguruetan, gorpuaren errepatriazioa, eskerrik asko goiuri, maleta galdu izanagatik, giltzen galeragatik zarrajeroaren kosteak, eta baina eriotzagatik gertukoentzat, muga bat ez, 30 lagun aukeratuzu, jarri zerrenda hemen eta afaria eta parranda, hori ez dago? Ez da, idea txarra, ez da? Igual, testamentuan sartu beharko du. Lagunarorekin itzien beharko du, hori txerta dezan nola. Konpondu behar da nola da. Aingerutzan ninduena Osta duzar baten Bueno, aipatu dugu 40 ipuin podcast formatuan, entzuteko, ikusteko, ipuin horietatik bat besteak baino gehiago gustatzen zaizuna. Egia esan, oraindik besteenak ez ditut entzun eta ez ditut ikusi. Badakit zer kontatu duten, eta badaude hor nire gustoko batzuk. Badaude batzuk, eta baitu gainera, dana esaten hasita, Isabelek kontatzen duenetako bat, ni ez nazena gai oraindik kontatzeko. Orduan ilusioa intzidan zerrendan ikustea ipui hori ere. Gai, esan nahi dut, ez da nire momentua, edo iruditzen zait, lan prestaketa desente beharko dula. Bera ikuste hori kontatzen gustatu zitzaidan. Eta bestela niretzako ni kontatu ditudanetatik, baditut maiteak diren, bostak maite ditut asko, arrazoi ezberdinengatik. Baina badago bat, zera. Ez dakit ze izenburu jarri diogun ere, baina bada historia bat, ez dakit orain, ez datorkit. Zureak dira, gabekoendako, 2 arrautza eta 3 objektu miragarri, konfesioa. Hoxe. Ez nekin iturria jarri nion, konfesioa jarri nion. Oso, ipuila baino la txiste moduko bat da, eta horrek izugarrizko barregura ematen dit, hori zera. Lehenengo aldia da, podcastean, kontatu dudana, historia hori, eta irakurri nuenean asko gustatu zitzaidan historia bat da, Goiuri daukagu Dorleta revelatuta. Ze pasada. Zer altu da pasadan urtetik ona, benetan? Hemen astero goz asko aldatzen dira. Kafe makina aldatu da. Eta sartzen da zarata? Sartzen da zarata. Goiurik entzuten du. Ezurretaraino. Goiurik entzuten du besti inork baino asko zozenago. Dauka txakur entzumena. Kontatzen badizuet podcasta grabatzen egon ginenean, niri bakarrik gertatu zaidala hau, alegia grabatzen eta ondoko eraikinetan taladura egin joan behar izan zuen Maitek. Maite Bidartek? Bidarte, besarkada bat. Aher no izatoz etolosa bizitan. Joan behar izan zuen birritan gutxienez, ondoko langilei kafe bat eskaintzera, jungo ziren kafe hartzen berak ordainduta guk grabatzen genuen bitartean. Ipui bat hasi behar izan nuen grabatzen 5 aldiz, horrela, batian azten, badiru dixildu direla, hasi berriro eta berriro, Ze gauza den, pixkate, estudioak leku oso bananduetatik edo urrundu ditugunean, eta pixka bat, gu bezala ez hemen kale printzipalaren alboan, edo beste giro batzutan kokatzen direnean, horrelako zailtasuna gertatzen dira, gurire pasa zaigu batean ez, bidea irikitzen ari dira fibra optikoa sartzeko edo horrelakoak ez, eta gauza entzun egiten dira, behin Xabi Severio kontatu zidan, Xabi Severio biolin jola eta musikariak, bere etxean ari zela grabatzen, bere proiektuko zerbait, ez dut gogoan orain zertzen, pause zan, edo beste zerbait zan, edo norbaitentzat soka konponketa bat ote zen, edo, eta bere etxean dauka estudioa, eta oso txukun, baina justu pareko kalean, antxe, zabala kafeaken parean, maikuler diezadan, eta goiurik, antxe ari ziren bidea zabaltzen.
Eta jetxizan, langileen gana, esan zaizue barkatu, eskari grabazio bat egiten da. Segiton bukatuko dugu altzeko zenukete eta tipoak super jaten, bai, kafea tartzea jungo gea eta 20 minututan bai da, bai, lehio bateako naiz eta bisatuko izuta, bale, eta baizu, gelditin zian, esan, eze ona, gelditu ziela eta elkar ulertu zutela, baina beti ez da posibilizaten. Baina Maite Bidartek, bere zera konbitzio idea zorrotzekin juntzan eta lortu zuen bai isiltzea eta zarata taladro hori tarte batez behintzat ipuia grabatzeko. Gero, dena kontatzen hasita, gaur egun adimen artifizialak ere eskaintzen dizkigu horrelako abantaiak, ze zarata asko desagertarazten ditu grabazioetatik, eta horrelakoak ere gertatzen dira. Hemen zuzenean dena entzuten da, baina gero horrelako grabazioetan beti dago, garai batean baino margin gehiago. Eta izue, kafeari beti utzi behar zaiola leku, eta zarata teatzen badu, jazta, goiuri, Maitia. Bai, eta, egin dugu apostu bat kafe jasangarriago batengatik. Horrek merezi du orduan. Baina, noski, berak xehetzen du momentuan kafealea eta horrek zarata pixkat egiten du. Naizu kafetxoa Goiuri? Ez. Dorlita, zu kafea nahi ezu? Bartuko nuke Kafe utxa? Baintxe jarriko dizu. Goiuri! Igo musika orduan, zekaro, bestela? Goiuri, gora bihotzak! Eta bera galtzak. Hori da! Begiak ireki gabe ikusten. Hemen, kontua da oso selektiboak garela zaratekin. Da hori horrela da, bakoitzak gure zarata gorrotu ditugu. Ez dakit, nik entzuten dut adibidez oso garbi, Goiuirari denean. Oain ez da entzuten, ez da? Teklatuarekin, hau entzuten duzu? Bueno, zuk nik baino asko zindartxoago zapaltzen dituzu teklak, Baina nik utxitan erabiltzen ditut. Eta, ez dakit, bada jende igual, entzungo duena, Imanolan bideo edizioan da biela eta aulkia mugitu duela, edo. Bueno, bagara hori laborategi bat, estudio irrati baino laborategi bat, hemen gauza gertatzen dira. Edo, posta banatzailea sartzen zaigu, zuzenean gaudela, egunero zute esango, baino ia egunero, eta antxi xili norbaitek sinatzen du gutuna jaso duela, eta, bueno, horragoa bigarren kafea, bizia eta zaratatxua batzuetan ere bai. Kontalaritza bezala esango nuke, bapatekoa eta momentuan sortzen dena nola lotzen dut, ariarekin, Horregatik integratu da Ainerrez kontalaritza, Nola etorri naiz digresio ontatik berriro elkarrizketara, Ez mai baino agian horregatik integratu da Ainerrez kontalaritza bigarren kafean. Egia da, gainera, pilo bat pasa dira hemendik, asko falta dira oraindik, Ander edo ikusten dut adibidez, eta oraindik ez dugu ekarri, nirekin behintzat ez da egon bigarren kafean, eta luzatuko egon bidapena etortzeko ere, hurrengo hilabetetan edo. Ni jakin nahi dut, Dorleta, ea ez dakit presio gehiago sartzen dula podcast baterako izatea ipuin kontaketa. Osea, ni pentsatzen dut publikoarekin edo ja oso ituta gaude hori egiteko, beti urduritasun, beti puntu bat, konzentrazio zea bat, baina espreski zerbait gehiago sentitzen da, presio gehiago sentitzen da jakitea hau geldituko dala horrein konserva legado bezala. Niretzako gehiago da presio bat, ez nagoelako ohituta horrela kontatzera. Esan nahi dut, nik publikoa behar dut parean, orduan hori ez dagoenean feedback hori zera egiteko, niri hor kosta egiten zait. Eta karo, konkretuki proiektu hau ere desberdina izan da, podcast badelako, da irudia badago, baina aukera dago baita ere entzuteko bakarrik. Orduan, ipuiak desberdin lantzen ditugu, da desberdin kontatzen ditugu hitz soila danean, edo irudia danean ere, ze gorputzarekin ere kontatzen dugu, keinuak ere kontatzen du. Orduan noski, audioa bakarrik baldin bada, modu baten kontatzen dugu. Audioa eta irudia ere baldin badago, beste modu batean kontatu behar dugu. Orduan, claro, ipuiak desberdin kontatzen dira. Kasu honetan ere, ez dira nik ipui hauek askotan kontatzen ditu. Orduan, noski, hor geldituko da, orduan ipuiak beti esaten dugu, behar duela denbora bat, eta hainbat alditan kontatuak izatea nolabait bere bidea eta bere lekoa egiteko. Orduan noski, hori ere hor bada, asko kontatzen ez ditudan ipui horiek jasota gelditzea betiko, bai da nolabaiteko vertigo pixkat ematen du, bai.
Bai, leno, aipatu dugu bai, ez? Aurrekarik badaudela, edo ez? Ipupo mamua aipatu dugu Isabelekin, edo eun ipuin ekimena hori, aspaldin egindakoa, edo akaso eba igual pandemia eta gero ipuinak ez dira geldituko, ze hor da etxetikan grabatzen horrelako historiotxok, eta baino ez dauden beste. Ez, eta niri ere ez da bereziki gustatzen zaidan formatu bat. Niretzako ipuiak bapatekoak izan behar dute eta publikoaren aurrean izan behar dute. Badauka nolabaiteko garrantzia bat, edo badauka, aitortzen diot proiektuari balore bat, esan nahi dut, ipui hoiek hor jasotzea, txoio badira. Arrisku bat ere ikusten diot. Eta bai hemen bai esan nahiko nuke hau, eta argi utzi nahi dut, proiektu hau ez dela gurasoek, irakasleek, irudi hoiek hartu eta umei jartzeko. Hau da gordailu moduko bat. Hau da erabiltzeko liburu bat izango balitz bezala. Iturri moduan erabili, baina gero hor guk gure modura kontatzen ditugu historia horiek. Orduan ez dauka inongo zentzuri norbaitek hori ikusi eta errepikatu nahi izatea bere etxean, bere gelan, bere tal. Eta are gutxiago, berak kontatu beharrean irudia jarri eta hala, tori zuek hemen, ez? Orduan, ez mesedez, etzazue hori hain. Ikusi gaitzazue, entzun gaitzazue, baina da iturri moduan, erabiltzeko baliabide moduan, edo hori izatean nahiko nuken nik behintzat. Ze triste izango zanez, gauetan umeako eratzen direnean, edo esatia, ze ondo, ke guai, nola grabatuta dago, nik ez dute erabiliko nire denbora, nire energia ipuin bat kontatzeko hau umei, baizik eta jarrikoet ze hau mobil baten, ez hau pantalla baten. Eta gaina kontalari batek eginda profesional batek, ez mesedez, hori eredu bat bada, baina ez gaitzazue zuen umien aurrian jarri, mesedez, edo behintzat, zuen lekua okupatzen, egon gaitezke hor, baina zuek ere zuen lekua daukazue, eta zuen erantzukizuna, zuen seme-alabei, zuen helduei ipuia kontatzeko. Baina egia da, zuek eredu bazaretela, eta nik hemen pasarte bat kontatuko dut, behin antenan kontatu nuen, duela hilabete pare bat, edo nekazal turismo batera joan nintzen, unibertsitateko lagunekin, eta euren emazte, eta seme-alabekin. Eta asko dira. Eta nik batzuk ezagutzen ditut, baina gutxi ikusten dugu elkar, umeak azten doaz, eta talako batean, gurasoak zuen pixkaia, desesperatuta umen energiarekin, eta horren, ni altxan nintzen, dezen, gaztek, venga, hau da momentua, denoko eragoaz, hortza garbituko ditugu, pin, pan, pun, jarri ditun pilak, eta batean, ume guztiak, korrika, lehiak eta bat montatu genuen, venga, hortza garbitu ditugu, eta horren zen, baina orain ipuin bat kontatuko diguzu, eta nik, upa. Eta orain nik, ez dut ipuin bat kontatu, ez da bizitzan, baina bai, igual bilobe txikiak zirenean, euskalo, eta venga, hau da erronka. Eta horren hasi nintzen denbora irabazten da eginien pixat aukeratu zure abentura. Eta esan, ipuina non eduzue gertatzea? Itxasoan, ala mendian. Eta nahi duzue protagonista bakarri izatea, edo protagonista asko izatea. Eta nahi duzue hau edo beste. Eta bitartean nenbien denbora irabazten eta gogoratzen, zenbat ipuin entzun dizkizu eran, ez dut iniz kontatu. Eta orduan, enintzen gai zuen ipuinak harrapatzeko, baino bai nolabait rekurso batzuk, interpretazio, tempo gauza batzuk hartzeko, eta, pixkanaka ipuina asmatzen joateko, eta beraiekin horre jolasean, eta esan, jo bida, badago, orain aipatu zonenekin ez, eredu bat, zuen kontaktze horretan, eta hori da bidea, ez? Hori heldu eta gero, norberak bere etxean, bere aurrekin, denakoarekin, erabiltzea, ez? Eta, uste dut benetan, badela erraminta hon batzuek ikustea eta entzutea, nolabait, kopiatzeko edo, referentzia bat hartzeko, bai. Eta guretzat ere bai, guk ere, gure kideak kontatzen ikustea guretzako, niretzat behintzat, ikasgai handi bada, asko ikasten dut, beste batzuek entzunaz, bai. Bai, askotan gertatzen bai, batez ere ipuin tradizionalekin, entzutea beste kide batek nola defendatzen duen, edo ze bertsioa, edo ze sartzen da, bide batzuetatik, edo oso polita da, oso berazgarria, guztiontzat. Bai, noski. Bai, nik ere, galdera, hau da, ez dakit, bakizuen nire meta ipuinen filosofia, ni pentsatzen dut, ipuin tradizionalak, egunen batean, ipuin garaikide izan zirela, ez? Bai, noski.
eta seguraski gaur egun ere, garaikideak dira, izaten jarraitzen dute, interpelatzen gaituztelako gaurkoz bizi dugun errealitateari errealitatearen ispilu direlako, naiz eta orain dela 100 urte sortu. Eta aldi berean, gaur egun sortzen diren ipuin berrik, egunen batean, akaso tradizionalak izango dira. Hori da, bai, errotuko dira nonbait, eta kontatu, imaginatzen maiz sortutako historia bat. Tradizional. Eta zetaken kontzertuan nire ipuinekin, Eta agian egongo dira hor zure seme edo bilobak esateko, hombre, aitonaren ipuina tradizionala igual etzan. Hau etzan nola izan, Dorleta, eta nola gonbidatu entzulei, saitxeatzeko 40 ipuin hoietan, 6 narratzaile hauetan, zer esan, torri berri edo zalei. Baltxor bat direla, egia esan, proiektua hau azteko bokazioz hasi da, eta espero de, berandu baino lehen beste 40 egongo direla, beste kontalari batzuen ahotik egongo direla hor, eskatu ziguten tradizio ezberdinetako, iturri desberdinetako ipuiak biltzea altzela. Egin dugu ariketa hori, 7 lurraldetako historiak dira, motxak, laburrak eskatu ziguten, nolabait formatura egokitzeko, eta 6 ahots oso ezberdin dira, bai lortu nahi genuna, edo hasierako asmoa bazan, lurralde ezberdinetako kontalariak izatea, azkenean nahiko giputza gelditu da hasierako hau, baina esan bezala urrengo ronda bat egongo da seguro, eta beste ahots anitzagoak ere sartuko ditugu hortan, baina bai, iruditzen zait, altxortxo bat dala. Hola, liburu bat hartu eta irakurri eta arakatzen egon biharren, bezbeitu hor gaudegu, lana erreztuta, jendeari ipuiak belarrera zuzenean sartzeko, zeia, nolabaiteko razketa bat eta lanketa bat ja badaukate, historiak idatzizko iturritik ahozkotasunerako saltua indute ja, eta etxeko lantxo batzuk ja eginda daude bidean. Esan dako, Isabel Agirre Sarobe, Amaia Elizagoien, Jose Mari Carrere, Anderedo, Ane Guevara, eta zuzeu Dorleta Cortázar, 6 artista puska, 6 kontalari oso ezagunak, eta 40 ipui tradiziozkoak, askok igual ezagunak, beste batzuk ezain beste batzuk, nik sorpresa hartu dut ere, eta bertsioekin ere, eta pentsatzen dut esan duzuna, altxor utxa. Eta etorkizunean seguro balore gehiago jondala hartzen ekimena eta legado hau. Dorleta Cortázar, mila esker guke orain, zure opilori dastatu nahi dugu. Nola ez ba. Entzuleok, segituan gara zuekin. Eskerrik asko, Dorleta. Zuei, placer bat, beti bezala. Soñando cada dura
Ikastola bateko itxarongelan atera ezinik gelditu dira 4 emakume, antxe, desesperatuta. Eta egoera larri honetan, mugarik gabeko terapia egingo dute. Ez ustekoa, bertan, amatasuna izpide, aldeon eta txarrak argitaratuz. Lau aktore puska elkartu dira amak antzeslanaren atzean, Intzalkain, Tania Fornieles, etxiontako lagun eta bide laguna den Oiana Maritorena, eta telefonoaren bestaldean dugun Iraitz Lizarraga. Eta tira, lana oraindik guk ikusteko aukerarik ez du izan, baina gaur, bihar eta etzi, Donostia Kontzokizarrean amak ikusteko aukera izango da. Maratoi horri nola helduko dioten eta nolabait jendeari ere gonbidapena luzatzeko gonbidatu du gurera, Iraitz Lizarraga. Iraitz, egunon eta ongi etorri berriro bigarren kafera. Egunon, eskerrik asko. Eta eskerrik asko zuri, ze horrelako maratoi baten aurreko orduak eta aurreko goiza ere, ez da izango goiz lasaiegia, naiz eta jakin badakidan, lau aktoreak ere nahiko erotuta zabiltzatela zuen bizitzetan. Bai, egia esan bai. Bai, azkenian beste un bat bezalaxe. Beste un bat bezalaxe hartu deu, eta gero bai, atxaldian bai. Bazkalduta gero ja bai lasaixo hartuko deula, bai atxaldean bertan bildu, ensaio txiki batin, eta maratoiak inazteko. Gaur behintzat, osasuntxu, espero dut, ze duela aste batzuk, Oiana Maritorena kontatu zigun, batek eztarria, bestea goetik ezin altxa, eta gaixo ere ibili zaretela. Bai, estrenua katastrofiko xamarra izan zentzu hortan. Bai, nire kalenturakin junitzen, eta baina ateazan. Oski baietz, beti ateratzen da. Bai, urte gara jontan hoxe dago. Aizu, guk hola sinopsi moduan kontatu dugu zertxo bait, ez dakit, zenbat gehiago konta daiteken, ze oinarrian ulertzen da, nondik nora, eta hortik aurrerako xehetasunak ere antzezlanean kontatuko dira, baina zer gehiago konta daiteke Iraitz, zer da, akaso publikoaren erantzunetik ere dagoeneko jaso duzuena, eta egun hauetan, bertan ikusial izango da, Donostiako Antzokizarrean ikusial izango dena. Bai, nik uste amatasunaz gain beste gauza askotaz ere hitz egiten dela horrantan, eta azkenian, perfil ezberdinak taularatzen dira lau aktoretako bakoitza, nolabaiteko profil bat irudikatzen du, eta nik uste publikoak bat egiten dula behintzat aietako batekin edo batzukin, ez? Eta horrek azkenian sortzen duen empatia, eta noski, komedia danez, baita ere, barre algarak eta irrifarreak, eta ixe, bai. Aizu, Tania... Eta goingoz jaso deunagatikan behintzat, okirikeun emanaldi horietan hoixe da jaso deuna, ez da? Publikoan aldetikan, irribarri hoik, ez? Nola ere jende identifikatuta sentitzen dela, bai. Esaten nuen zu, Tania, Oiana eta Intza, lauok elkar ezagutzen zenuten, baina, horrelako lau indarre holtzan gainean jartzeak ere, izango du, ez? Batetik, ikusle bezala plazerra eta luxua, baina zuen artean ere, lanketa hori ez, batzuk zeharka eta kointzidutakoak zarete, baina horrela lauak batera behintzat, ez dut uste inoiz arituko zinatenik, ez? Ez, lauak batera ez, justu, ni vaginaren bakarrizketakin bai, Intza eta Taniakin batea atu naiz, baina guain laugarren bat batu zegu, Oiana Maritorena, eta, lago batea zinean sekulatxuta egia esan, gozada bat izan da laneikia, bai entxegutan, eta baita, indikeun eman alditan, ez da? Eta bai, nolabait ere, eszenan, egia da, lau aktore bastante indartxu gehala, esango nuke, eta energia maila nahiko altua daukaula, eta nolabait hori regulatzen, zuzendariak bere lana indu, ez da? Eta gure, saiatu geha, elkarren indarrak orekatzen. Lantalde zabala zarete, zuzendaria aipatu duzu, horre Begoña Bilbao aritu da, Martin Agirre laguntzaile lanetan, Elena Díaz Barrigonen lan batetaz ari gara, baina hor gero lantalde handia dago, ez dakit, dagoeneko esan daiteke, lana erabat bere puntuan dagoela, egun hauetan Donostiara dakartzuen lanak, lortu duela heldutasun bat, edo esango zenuke, bizirik dagoela eta badagoela, ez, emanalditik emanaldira horrelako, ez dakite, eraldaketa prozesu txiki bat edo. Bai, nik uste obrak bizirik, nibintza parte hartueten antzerki obra gehienetan, hoxe konprobatu, ez, obrak biziri daudela beti, ez, azkeneko emanaldirak, eta beti daula ekarpen txikin bat, aldaketa txikiren bat, ez, beti ere gidoiaren barruan,
Eta, baina, bueno, horrek ez esan nahi amak heldua ez da honik, nik uste baietz, Eta, egun hauetan, eta, bueno, estrenerako ja bazegoen gutxi gora bera, eta izan ditugun 3 emanaldi hauekin nik uste puntua harrapatu dieula. Ritmo aldetikan, eta badago. Baina, egia da, batetik beste aldaketak dutzen diala, noski, eta bakoitzare egunero ez dago berdin, eta izaten dira sorpresatxoak ere, emanaldi. Bueno, haizu, galdetu behar nizun, maratoi honen inguruan, 4 egun jarraian aritze honek, gauza onak eta txarrak izango ditu, batetik, nekea eta nolabait hori kudeatu beharra, baina esango nuke balantzan plazerretik ere gehiago dagoela, ez? 4 egun antzoki berean, ez dakit, espazioaren eta giroaren kontrol horretan, hori, ez dakit, ez dela maiz gertatzen eta gertatzen denean, gehiago duela gozatzeko, ez iraitz? Bai, hau opari bada, hau dozin aktoren ametsa da, ez azkenean, aste bete edo, 4 egun, kasu hontan, antzoki batean eitea, gaina antzoki zarra bezalako antzoki batean ez, Donostin, antzoki kutxuna, erosoa, hau opari bada, nik uste du gehiago dula gozamenetik ez, sufrimenduti baino nekatuko da, baina, bestelare bai, bestela, ez balin bada, beste zertan atxuko da, osea, bai, ondo, plazerra. Bai, askotan igual ez gaude ohituta hemen Euskal Herrin, hau Madrilen o Barcelona baten horrelako hiriburu handienetan, bai gertatzea konpainia bat, bai igual 2 aste, 3 aste, bai, eta hilabetiak, eta guretzat oparia, osea, iristea amesa puesta, osea, ez daukazu montajerik, ez daukazu ez dakit zer, eta aktoreak egin behar duna. Konzentratu, prestatu, makillatu, jantzi, eta zaude, helburu argi batekin dala dena emateko holtzan, ez? Hoixe. Bai. Eta gero baitare, Donosti izan da, ez azkenien jendea ezagun asko hurbilduko dela, eta, baina hortaz zaude zure ontzen da nahi, da gero txalua jasot, eta gero kasoin bat, eta bestia, eta ondo, egia da, ez di askotan ematen olako egoerak, ez? Eta gero baitare izate ez askotan, urrut izaten diala emanaldik, ez? Eta kotxea, da bueltatu, ez dakiz eta kasu honetan, ni bai, bueltatu harko kotxean, baina, proiektu motza, osake, ondo. Haizu, iraitz batzuetan, badaude antzoki batzuk Euskal Herrian, badirela pixkat mugarri, estenako jendeak estena ikus dezan. Alegia, antzoki zarrean 4 egun hauetan, ikusle soia zaratago, aktore, antzerki munduko eta estenako jende asko erurbilduko da, badu hori antzoki zarrak, eta pentsatzen dut horrek ere, bizigarri bat ere suposatzen duela, akaso ardura pixka bat gehiago ere, badakizulako, profesional asko ere bertan egongo direla ikusten, ez? Bai, ardura puntua jartze izu, bai. Bai, ez dakit, pixka bat alerta zode, baina eskegia esan beti daude hola alerta goteko puntuk. Lehenko komentatzen eginean, desaten, nik oindala 2 aste edo, bilabonan izan genuen emanaldia, eta orduan, igual antzerkin adituk ez, baina, karo, familiko jandia juntitzaian, eta lagunak, eta ingurukoak, eta ostras, horrek ez dakit ez ote iten gehiago arduratzen, ez? Profesioko jendea jutiak bai jartzen zaitu beste puntu batian. Gero igual ez dakit noaino jutezean urrutia, eta kontua da, ez dakit beste bat. Baina beti da bardura puntu bat, bai. Amak antzeslana Donostiako antzoki zarren izango da datozen egunetan, gaur, bihar eta etzi arratsaldeko 7:00 eta igandean berriz, arratsaldeko 7:00 sarrerak eskuragarri dira oraindik esango nuke 4 egunetarako, baina ez dira asko geratzen, beraz entzuleok, hasi mugitzen, gerora negarrik ez egiteko. Baina han, antzeslan honetan, negarra baino, barra gehiago egingo duzue. Iraitz Lizarraga, mila esker gurekin minuto begartzeagatik, kakapila gaur, bihar, etzi, eta igandean, eta ikusiko dugu elkarnik, egunen batean mintzat eskapatzeko asmoa badaukateta. Oso ondo ba. Zaino asko. Zengo da, venga, aio eskerrik asko. Utzi diote Bellaren begi marroietan Esperantza Non da Arkakuso, nonabila hemen dago Arkakuso, dagoeneko iritsi da, baina kezkatuta ginen. Aztu ote da gurekin, galdu ote da bidetik, gorkamen larrituta zegoen. Barkatu, eguzkitako betaurrekoekin dago Arkakuso? Eske, outsider bat izateak zer daukane. Etxe barruan dago eta eguzkitako betaurrekoekin dago? Otsaila da eta eguzkitako betaurrekoekin dago? Gauza bat, otsaila izateak eguzkitako betaurrekoekin ez du zer ikusirik. Zerua garbi bada, eguzkia jotzen du. Bueno, bale, barkatu, hemen ikutzen ari naiz kanpoan, giro pixkat iluna dagoela gaur, eta orduan,
Arrituta nago. Hau da, Rosaliak esatun duen bezala outfitaren parte direlako, edo arrazoiren bat badaukazo, beta horreko entzat Iruñe. Ez beti eramaten ditut. De hecho, guraldi txarra ere egiten duenean beti daukadalako esperantza eguzkizpiren bat egotea eta kontua da nahiko fotosensiblea naizela. Esaten dut itxatean, ea gau pasaz zauden. Noski, beti. Beti zaude gau pasaz. Bapatean daukat ere oso gau paseroa, Que fuerte, ez. Atortxurrok erkakuso, ez dakit esan nahi duen horrek. Ea atortxurrok erazoa zen. Bai, begira, aprobetxatzen dut hemen badudala baso bat. Eta atzoko kalimotxo arrasto dut. Eta banatu zutela xalda hemen urtarrileko manifestazioan, eta da baso berezi bat, txanda badago. Badakizue uda honetan, lau egunez, atortxu jaialdi izango dugula, azken atortxu. Eta, ja probesten dut aipatzeko. Iruditzen zaidalako garrantzitsua. Zera, auzolanean egindako eta antolatutako ekitaldi bat, edo ekimen bat, eta oso garrantzitsua da jendeak bertara joatea ongi pasatzera, baina ongi pasatu alizateko ere txanda egin behar dugu. Nola esaten da, denek eman behar dugu zerbait, gutxi batzuek dena egin ez dezaten, berdina, kasu honetan, atortxun. Así que, suposatzen dut, hemendikan gutxira egote normalan egiten dute kanpaia bat. Ordua, baina pentsatzen baldin baduzue, zuen auzoetan, edo zuen herrietan, edo zuzenean atortxurekin harremanetan jarri esan. Nik txanda bat egin nahi dut. Eta apuntatuko zaituzte. Telebistako erdu argal, aldizkariko diskurtso, edurne zuriko... Osondo hemen arkakuso egiten public service announcement bat, baina beste gai batzuk prestatu ditu gurekin elkarbanatzeko, eta tartean... Barkatu, bideo batez, nahi baldin baduzu urrengo astean jorratuko dugu, baina aste honetan egin dituzten anuntzioak, bi talde, hasi dira, esaten bi talde bueltatuko direla atortxurako. Autobus magikoa eta buitraker. Eta buitrakerren nor dago? Zuek badakizuen orden hautsako Majaris de la Serna egon zirela izan zirela oso famatuak. Mitiko hautsako kamera, Inigo, deitzen dela. Enaiz ezer ulertzen ari esaten duzuna. Majaris, aldaketaren mugimendua egin zenean Nafarroan, hautsa edabidetik, hautsa komunikabidetik, sortu zuten horrelako bideoserie bat eta sortu zuten pertsonaje bat zela reportero venezolano bolivariano bat etortzen zela elkarrizketak egitera. Eta hori da normalean ahotsako kameretako bat. Eta da buitrakerreko kidea. Bale, guain. Orain ulertu dut, zure salto irukoitz mortal hori arkakuso. Esplikatu dizu Inigo, badakizu ze esplikatu duen? Lore guztia. Buitrakerren lore guztia. Lore kontzeptua esplikatu dizu hori ere. Ojo, hau esan behar dut, Inigo Baraina indarra da. Eta egon zen Barainengo irrati librean atope. Egon zenean, nik ez nuen ezagutu, irrati libre hori. Bueno, hemen, kontua da, 2006an agur esan ziola taldeak holtzari eta kontzertuei, eta 2006an eszenatokiak utzi eta atortxun ikusteko aukera izango dugula. Ia 20 urte beranduago. Ojo! Bueno, hori esan da, arkakusok gaur zerbait hitz egin behar zuen, eta ez dakite marmotaren eguna den, heldu behar duen lehenengo gai, Ez da marmotaren eguna errepikatzen delako, baizik eta erabaki dut egitea sekzio bat urtero hemen aipatzea marmotak
esan duena neguaren inguruan. Badakizue badagoela Estatu Batuetan eta Kanadan badirela oso famatuak marmotaren egunaren ohitura hau. Eta, bueno, Estatu Batuetan, okerrez banago, badaukate Phil izeneko marmoka bat, egiten duena, pues, joaten dira egun zehatz batean, aste honetan izan dela, nola, otsailaren 2an, eta depende zenolako jarrera duen, bai ateratzen den ze ordutan, horrek esan nahi du, zenbat luzatuko den, edo zenbat aurreratuko den, pues luzatuko den kasu honetan negua, edo aurreratuko den udaberria. Kasu honetan, zer esan digu gure fil laguntxoak, negua 6 aste gehiago luzatuko dela. Gauza bat, badakigu filek zenbat urte dauzkan? Ez, baina egia da, egon direla marmoka asko. Fil asko, ez da? Bale. Bai. Eta aurreko urtean, aipatu genuen, egona zela, Euskaldun izena izan zuen bat. Baina, aurten nik joan naiz esatera, bale, zer dute, zertan fidatu gaitezke gehiago, film marmokan edo temporetan. Bueno, kontua da, marmoka ezberdinak daude, egon dira, eta bakoitzak fiabilitate ezberdinak izan ditu. Eta kasu honetan, lehenengoa bere momentuan txak izeneko marmoka batek bazuen 185 aziertoa, baina kasu honetan gure fil nik uste dutela nahiko troleatzailea eta bakarrik dauka 135. A ber, barkatu, orduan esan nahi du, 135 arrakasta duen iragarpen batean hainbeste begirada eta hainbeste mikrofono eta hainbeste ordu eskaintzen dizkiogula. Ez daukazen zirik, 135ean nik ere asmatu ezaket oraintxe bertan asmatuta, bai, neguak 4 aste gehiago iraungo du. Zertan oinarritzen dago ez dakit nahi duzunean. Ez naiz marmoka bat, hori egia da. Barkaia zu, baina... Marmoka ez, marmota. Hori da. Marmoka ez da. Marmoka da foka! Ez, arkakuxok darama marmoka esaten, 2 minutuak, eta nengo nitxo egiten, noiz harrapatzen den momentua, hola, sutileziaz, sartzeko zuzenketa. Baina... Flipatzen. Barkatu. Fil da marmota bat, muxarra bat da. Ez marmoka bat. Bueno, eluiariztagiaren arabera, zoologia alorrean marmota, teknikoki muxarra. Bai, kontua da, muxarra Euskal Herrian oso preziatua den arrain bat ere badela. Orduan marmota. Bai, espainolez zeutut mojarra den hori, euskaraz muxarra da, eta horuzten nazten garela. Bueno, marmota, ala ere, zer? Ez, zer. Ala ere, bai? Ez jarrai dezagula marmotarekin jarraitu behar badu. Nego nahi, bueltaka pentsatzen Bob Esponjaren kapitulu bat zela eta marmoka egun aiten zutela, eta gelditu nahi zor pixka giltzauta. Bai, arkakuso, orduan, 135ean soilik asmatzen balin badu, eta jo jaramonik egin behar fili. Bueno, zergatik ez. Iker Ibarluzak gehiagotan asmatzen du. A ber... Irratian iragarpenak egiten dituenean. Ez konparatu. Ikerrek, ia 189,9 asmatzen duta. Hori da. Beraz, hemendik aurrera gu fiatuko gara soilik Ikerrek esaten duenaz, eta fil alde batera utziko dugu. Orduan, fil alde batera utzita? Alde batera utziko, ze ematen ditu urteroko edukia. Bale, urrengo urtera arte, fil aparkatuta utziko dugu. Agur, fil, hortxe, egon, eta zukarkakuso, nik nahi dut ja esplikatzea zer dan obrak eta obrak ez diren obrak eta obraketarako obrak eta obrak baina hori. Deno dazkau gure fobiak eta gure filiak, eta garbi dago arkakusoren filia zein den, baina obren inguruan hitz egitea nahi dugu arkakuso. Eskerrik asko, puzela, mi esker. Arkakuso, obrak, aurrera! Bota! Bueno, kontua da, obrak egiten ditugunean, helburua da, gauza bat konpontzea, ez? Eta konpontzea eta ongi egitea
ez? Normalean, ez dakitzuek, nik, bai. Eta hori bilatzen dut, behintzat, norbait kontratatzen baldin badut, ez dela kasua izan, baina, bueno, kontua da, Italiako Agrigento iria izan dela Italiako kultur hiriburua izendatutakoa. Kontua da, ze pasatzen zen, egun batetik bestera, etorri behar zela Italiako Errepublikako presidentea. Eta esan zuen horko alkateak, ai ama, behar dugu asfaltatu kaleak, ze daude itxuralarrian, eta klaro, ezen gara horrela Italiako kultur hiriburua izan. Bueno, pues horrela, tita batean asfaltatu zuten, non behin Italiako Errepublikako presidenteak pasata, alkantariak topatzen egon ziren, nola da metalezkoak topatzeko pi, oiekin nola ibiltzen dira ondartzetan eta horrela, ze asfaltatzerakoan alkantariak ere asfaltatu zituztelako. Ez ziezu esan. Bai. Eta gero... Ke tristea. Eta konturatu ziren, lehen egunean kriston putzuak zeudelako, ez? Hori, gero berriz, dena altxatzera, ongi geratzeko. Ke lio. Espero dut, hemendikan, bueno, badirudi, entzuten dira hor, ahots eskaera batzuk, Iruñeko udalaren inguruan, edo udaletxean, hor etxean, Iruñea, Europako hiriburu kulturala Donostia izan zen bezala aurkezteko. Eta orduan espero dut, mesedez, Iruñeko udala, Asiron jauna, mesedez, kasu. Ez goaz olakoak egitera. Hau dela gehiago akaso, gaur egun Barañaingo udalak egingo lukeena ez. Ze uzten ditu pasatzen, subentzioak eta badu herria utzita totalmente. Barkatu, esan behar nuen. Nik uste dut ikerketa oso interesgarria izango zen, azken urteetan izan diren hiriburu kulturalak eta alkantarietan ze gorde dituzte. Bai, txiste bat dirudi, baina oso ondo ekarritako, maiz. Hiriburutasun kultural horiek zenolako fiaskoak izan diren, badakigu, eta zenolako buruko minak eman dituzten. Hemen gertu izan dugun Donostiakoa bintzat, beste batean aipatzeko moduko litzateke. Eta, hola, uste dut, ahanzturan erortzeko tentazio horri atea zabaldu diogula, ze nahiago genuen, besterik gabe. Baina tira, beraz, Barañainen dauzkezue diru laguntzak ahaztuta, herria pixka eta abandonatuta, baina estolderiak ondo, hor ez dago arazorik Iruñe. Ez ninduke harrituko ere gaizki egotea. Kapaz dira, tapatzeko hor ere. Esateko, hemen, ez dago, aretzorik. Bi, aserre etorri da gaur erkokuso, Oso aserre dago, eta gainera ez dakit gidatzen ere ze gertatu zaion, badakizue pertsona baten nolabait estres maila eta zoriontasun batazbestekoa neurtu daitekela bere gidatzerakoan mantentzen dituen jarreren arabera. Zuk ikusten duzu norbait gidatzen edo sartzen zara hiri batean eta 10 minututan konturatzen zara. Hiri honetan ipurterre bizi dira. Ipur erreta bizi dira. Beraz, ez da gitarkakus hori ze pasa zaion volantearekin? Kotxerik. Zuzu kotxerik. Besteen volanteekin gertatu zaizu orduan. Bai, uste dut, luzerako eman dezakela eta nahiago dut datorren asterako ustea, baina bai galdetu nahi dizuet, zelen, ezakit nola, mitiko de errekuperazio kontu bat errekuperatzeko lehen jartzen ziren galderak. Galdera erantzuna kontatzen eskuratzeko, oraindik leku batzuetan erabiltzen da. Total, galderetako bat edo aukera zen, zein izan zen zuen lehenengo kotxea. Edo gidatu zenuten zuen kotxea, adibidez nik ez daukat kotxerik, baina bai gidatzen dudan eta gidatu izan dudan hasieratik izan dira nire amarenak. Eta adibidez izan zen peiot txikitxo bat. Gorria, beti gorrea. Ezakin nora iritsi nahi duzun honekin alkakuso. Horatzen dugun inkesta bada?
Bai, sinua, Nerea kuriositatea. Ford Focus bat izan zen, beltza. Ford Focusan lehenengo modelo ura, hola, borobil xamarra zena. Nik ez dut gidatzen. Ja. Beraz, gidatutako lehen autoa, autoeskolakoa, eta ez daukat ideiarik ere, ze kotxe zen, hain gutxi interesatzen zait autoen mundua, eta hain beldurtuta joaten nintzen klasetara, enitzela inoiz fijatu kotxea, ze modelo eta ze markako zen. Baina aurrekoan inigo hori laportu nion kotxea. Bai. Baina bera ez dut gidatzen orduan, ezin dizut erantzun. Eta nire kasu ni oso berandu atera karneta, beraz emaztearen azan, C3 bat, baina nik esango nuke nire lehenengo kotxea zala, pedalekin bat, 3 urtekin edo argazki daude etxean, eta etxean deitzen genuna fitipaldia. Mai, hartu fitipaldia! Eta ni fitipaldekin bueltaka, Tolosako futbol zelaian, pistatik, bueltak, benetako Emerson Fitipaldi izango banintz bezala, beraz fitipaldia. Ostras, kilometro egiten zituen Maik, ez? Atletismo pista hori ofiziala da, 400 metro ditu. Bai. Eta derrapatuta dena. Ez. Gainera, beste abiadura. Ez, aparte, tartanak oso ondo usten dio, ez? Orduan, hautsaz zen. Urte batu pasa ditu, Maik. Iraitak pozoina botatzen zuen karrito batekin, eta noiz behinka belartxo kentzeko, historiko, noiz baite aipatuko dugu. Eta nola ditzen zenioten? Fitipaldia. Fitipaldia zan, porque Emerson Fitipaldi zan momentuko bat formulako famatu bat edo, uste Brasilara, eta fiti, eta fitipaldia. Eta niri hasi zitzaidan, badator fiti. Bueno, eta hitzori Fitipaldi geratu da, azkar gidatzen duen, edo pixkat flipatuta gidatzen duen jendeari deitzeko. Hau Fitipaldi bada. Enekien, hau? Lasai, Fitipaldi. Bai, Fitipaldi erabiltzen dela, bai. Fito eta Fitipaldiak. Baina enekien Fitipaldi hitza abizen bat zela. Emerson Fitipaldi, bai. Sao Pauloan jaioa. 1956, Ojo! Izue, agurtze gordua dugu, Arkakuso. Daukezu, 30 segundu zareit esan nahi bali maduzu. Bai, Goiuri, zure trauma autoeskolako... Bai? Autoeskolarekin, datorren astean landuko dugu lasai. Landuko dugu, eskerrik asko. Vale, behar dut, Behar dut. Arkakuso gidaterapia egingo dugu. Perfecto. Gidatze terapia. Behar dut. Goizeko 11:49 minutu dira, Iruñe muxo ondi bat, Iruñe herri daño, eta laizer arte. Berdiraio! Eta gu ilargian eseriko gara, Gartxotun zainen kantonekin, gauren ilargian eserirekin egingo ditugu. Azken segunduak Mai Gorostiaga Pozo datorren aster arte. Agur, eskerrik asko. Goiure Zizarandia bihar arte, eta zuek entzule plazer baduzu, bihar goizeko 10:00 hemen izango gara, orain informazioaren txanda, naiz irratien. Agur. Banoa beldurre irabazi Ta naiz da oiuak ez daukan oiatzunik Banoa beldurre irabazi Keep calm and bigarren kafea.